oso engantzatuta daude, hemendikat, ez da hemendikat, baina bai ordea antenatikat aurrera kolpez kolpe hasi da zuen albistegi favoritoa. Rolen eta berauen portearen legitimazioan urrats sendoak eman ditugu azken 4 urteetan. Lehen hitza beti euskaraz izatea, ulertzen dutenen aurrean euskarari eustea eta elkarrizketa elebidunak mantentzea, duela 4 urte baino ohitura onartuagoak eta txertatuagoak daude gizartean, eta baita gure egunerokoan ere. Nahi baino, txapa gutxiago ikusi da kalean, eta aztertu beharko dugu ze aldaketa egin behar dugun gehiago ikus daitezen. Euskaraldiak behar du, ediziotik ediziora, norbanako gure hizkuntza ohituretan aldaketak egiten jarraitzea eta era guztietako entitatek beraien hizkuntza plangintza eta politiketan urratsak ematen jarraitzea. Euskaraldia ariketa praktikoa dela azpimarratzen eta gogoratzen jarraituko dugu. Hiztunen portaeran, praktiketan eta entitateen neurrietan eragiten jarraitu behar dugu. Euskaraldian eta euskaralditik kanpo ere. Arau sozialak aldatzeko lanean ari gara eta inertziak apurtzeko eremu ezberdinetan proposamen berriak egotea garrantzitsua. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait, Hitzeko izatea, esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar batek suak izten du maiz, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zagarra dugu mantana eta ikatza da karbon, sakbon dugu ikatza eta zagarra pon. Mende erdi bat joan da eta hor konpon, beti toki berean, ezin gintezke egon. Esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar batek suak izten du maiz, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Ordezko gurasobi gaztelera frantzez, nire erabakita nire borondatez, banoa aspaldiko desioa betez, agurra aita eta ama ondo bizi bitez. Erronka haulo ez gorde golkoan, garaipen txiki asko da jokoan, martxan ipini ahota belarri,
ahotsa ematen dielako, narratiba berriei tokia egiten dielako eta ertzera begiratzen duelako ikuspegi kritikoz. Giza eskubideen alde egitea borondate kontua da. Begira bestela Nire amona eta Aitite eta amama podcast feminista bat entzuten, ikasten eta desikasteko gogoz oraindik. Horregatik, amaitzeko, 3 urte hauetan mikrofonoa parean jarri eta jaso didaten bazterreko ahotsoi guztiei eskerrak eman dizkiet, zailtasun guztien gainetik tabuak hautsi eta horma zurrunei arrakalak irekitzeagatik. Gora euskarazko kazetaritza feminista. Esan dizugu, Maider Galardi gaur geurean izango genuela. Txalo bero bat, sari eta guzti atorkigulako Oskarraren antzerako, bai, eskutxik etorri zegu, baina hori da ohituta dagoelako sari asko jasotzera, ez da, Maider? Bai, lehenengo adirazpen batzuk, kolpez-kolpen, primizien, kolpez-kolpera orain arte zelako berriz ere etorri. Maider, zer daukazu esateko, supersari honi buruz? Oso pozina hola, korbataz jantzitako hainbeste senyoroen artean, gora euskarazko kazetaritza feminista oiukatzea. Hoi izan zen hori esperientzia honena. Ikusten duzu, saririk gabe etorria, baina, bueno, nahi zenezko ikurrez berdinak badauzkagu, gure panpinak, orinalak zerak. Bueno, esan dizugu, Maiderrek saria jaso duela, kazetaritza lanagatik jaso du aitortza hori hain zuzen ere, baina ez edonolako kazetaritza. Kazetaritza euskarazkoa eta feminista. Eta desikasteko gogoz oraindik. Horregatik, amaitzeko, 3 urte hauetan mikrofonoa parean jarri eta jaso didaten bazterreko ahotsoi guztiei eskerrak eman dizkiet, zailtasun guztien gainetik tabuak hautsi eta horma zurrunei arrakalak irekitzeagatik. Gora euskarazko kazetaritza feminista. Txalo gehiago, baita hemendik ere, zorionak berriz Maider, aizu. Aipatu edo galdetu nahi genizun, saria jasotzarena bai, baina hor ideia batzuk nabarmendu nahi izan zenituen, eta hori buruz ere pixka bat hitz egiteko tartea hartu nahi genuen. Aipatzen zenuen, desikasten segitzeko gogoz, era berean kazetaritza euskarazko eta feministan jarduteko gogoz, eta, bueno, bidea urratu nahian baita ere, gauza handiak dira hogedunak. Bai, 3 minutu nezkan hitz egiteko eta oso urdurinean, baina banekin gauza batzuk esan nahi nitula, bat eskertu nahi niela nerekin egon dianei, azkenen Berria FM podcasta bati jaso genuen euskal kazetaritzaren narratiba berriak eta arlo digitalaren saria, eta nik ematetela aurpegia, baina hor badaude adibidez teknikan, lanean ari dianak, editore taldea, Eintzalkain eta Bea Egizabalun moregileak, Araiz Mesatza, ekipo bat bada ez, eta orduan batetik azpimarratu nahi nuen ekipo hori, bestetik ere, aitortza bati nahi nien, lehenago bidea urratu dutenei, kazetaritza feminista ez dut nik inventatu, ikasi indet ez, eta orduan ikasi eta didez, Maite Asensiori esker, Irene Arraratxi esker, Piloni esker, ezakit, jende askori esker. Baina, gero baita ere, aktualitatera ekarri nahi nun, eta orain ez da bai da gai, hainbat gai daude ez da, berdin zaite, izan transrealitateak eta translegea, izan Euskal Herrian ere feminismotik nola begiratzen ditugun beste komunitate batzuei, hor usteet badaudela, guri ere azkura eragiten dizkiguten hainbat gai, eta horregatik aipatzen nun badala borondate kontua ez, nire amonak entzun ditu nire podcast guztiak hasieratik, eta podcast bat argitaratzen den aldiro, deitzen dit edo WhatsApp bat idazten dit, esaten haue, ostra, ze bizitza zaila edo jakitea horrelako errealitateak badaudela, niri nola kostatzen zaiten, baina ze interesgarria ezagutaraztea ez. Ezakit, 79 urteko andra bat da, eta irekita dago ahots berriak isilduta egon diren, ez dira berriak da, isilduta egon dianak. Baina ahots horiei lekua egiteko horregatik esatez borondate kontua dela. Nahi baldin baduzu, prest egon zaitezke desikasteko, eta ez baldin baduzu nahi da lerratzen zeralako beste toki baten. Orduan hori ere aipatu nahi nun, eta noski bukatzeko aipatu nahi nun euskeraz egiten egun zerbait dela, eta batez ere bat testu inguru hortan, zeinetan jende asko ketzun euskeraz hitz egiten, eta nik pixkat nahi gabe, baina gero pozten naiz ere hola izan da, euskara gutxean inun diskurtsoa, seguramente esalan zeuden erdiek etziaten ulertuko, baina oso gustuak gehatu nintzen esandakoarekin. Oain bideoa ikuste dut eta pene emateit gora euskarazko kazetaritza feminista bajo esan izana, igual gaur irmoago esango nun, baina nerviosa neon eta hoxe, barkatuko jazue.
Barkatuta zauden, Maider, noski baietz, hainbeste gorbatadunen aurrean ausartaritzea ez da gauza erraza, beraz, nahikoa ez, erronka bertan egotea, parte hartzea, atrilean ahoz gora hau dena adiraztea, edo nola ere, gero, gorbatadunen jarrerari buruz, erresan genezake, zoriontzera etorri ziren, ze nola hartzen da alako protokolozko giro batean ustez, behintzat, hautsi egiten duen, ez? Kazetaritza bat, baita kazetaritza munduan ere. Azteko, biztan da asko performatu nola gala, nola jo nintzen, nola traje, esan beharret, kuadriako bat ikutzizian txaketa. Hau, gauza importantea da protokoloa eta zenola parte hartzen dugun, alako ekitaldi politikoak zergatik ez? Dena da politikoa, beraz, ikusten duzu, Zer keman zizun segurtasuna? Hor ikusten dugu, ekarri zuen garaikurra hortxe da. Mairen txaketak eta Maile goizean lagundu ziala erosten zerbait txukuna presentzia bat erakusteko. Nahi eta ere hila ez da ikusten baino punta karroxez pintatu nituen pixka saiatzeko hausten horrekin. Eta gero, ni aitortu behar dut gauza bat, egia da, Euskal medioen, EAEko medioen ordezkariak ematen dute saria kolegioarekin batera, Jaurlaritzako eta beste instantzia batzutako ere ordezkariak ere bat zeuden, orduan egia da niretzako giro arrotza zala printzipioz, esan nahi ez ditutela, ez nun jendea ezagutzen, kenduta, Garako, Berriako zuzendariak, eta momentu hortan ezagutu nun Pablo Gonzálezen bikotekidea hoian, eta egia da eskertu nula asko, ezakit, nire ekipoko norbait egotea hor. Eta gero, eskertu nindut, nik uste jendeak etzekila oso ondo zein nintzen. Ez ditut epaitzen, nik ere ez, beraiek. Baina, nik ere ez beraiek, igual fizikoki ez detelako inoiz koinziditu beste zeakin egia da izena handiko jendea saritu zutela, eta ezagutzen ditula, baina ez da nire giroa inondik inora. Orduan, gero luntxa zeon, eta luntxen nire jendeak ineo nintzen, eta azkar jo nintzen. Eta hori izan zen esperientzia. Ona, zaindu ninduten superrondo, hori ere esan behar dut. Bai, ez ukitu azido eman genio, baina gauza serioa delako hau, eta esan da bezala, halako ekitaldietan parte hartzeko ere, adorea behar da, bai? Saria jasotzeko ere, adorea behar da, eta ausardia ere bai, eta aizue, beti ez garen arren, ausartak ikastea, beste aukerarik ez dugu emakumeok bizitza santu honetan. Aizue, isilik zaudete, zorionduko duzuen Maider, jarraitu duzuen, albiste ontzat hartu zenuten, Jenny, Ibai, Gabon, esan zerbait. Zorioneko Maider. Ez da galdera trampa. Eskerrik asko. Ez da galdera trampa. Ez gaino ondo hitzen dugu berba honek neskiek. Bai? Bai ba. Mutu gatu zatea? Bai. Ez, nik esatea, Maider aspaldi jarretzen dugula, etxean, nik neuk eta merezi dula. Sari hori, bai. Iruditzen garrantzitsua dela, ez? Kazetaritzan emakumeak egotea, euskarazko kazetaritzan, eta euskalgintzan orokorrean, ez? Egunotan ikusi dugu nola Idurre Eskizabel kontseiluko zuzendari izendatu duten, nola Lorea Agirre hor dabilen jakinen zuzendaritzan. Gabiltza nola bait, paradigma aldatzen. Lehen esan eta itzendariak, eta justo Lorea eta Idurre ere aipatzen, beraiek ere egunkariatik eta berriatik pasata daude, beraz, aurretik baditugu erreferente batzuk ere ez, eta nik uste importantea hori dela erreferenteak ere eukitzea. Hanik barrena dut sutan, hizkuntzaren agonia, saltzen da promes faltsutan, bortizkeriaz ezin da mintzatu ezpada damutan, tanik egunero bortxa pairatzen dut mi puntan. Euskaldun jaio izana zamorratzen naiz batzutan, orain larrialdi globala dago guztion burutan.
bukatua dagoela dirudien mundu untan, bukatu gabeko herri bat gelditu zaigu eskutan. Haurtzaroa xalotasuna, bihotz astunarekin, baina mets beteta, mila ginen joateko, inurriak bezala. Antxon sortu nintzen, bizia latza zen, ta handik mundua imagitu nuen, eta mahaian gehiegi ginen, nire aizpen bidea jarraitu nuen, nire lurra utzitut, haurtzaroa xalotasuna, bihotz astunarekin, baina amets beteta, mila ginen joateko, inurriak bezala. Aize hotzartutut, elurretan tipitxapa, maulera elkarrekin, gusentitzen aizpak, handik ta betirako, ainarak gara. Nire ustez, sare sozialetan gure inguruan ez egotea privilegio bat. Nik behar ditut sare sozialak nire burua promozionatzeko eta arkaitzkanok ez. Lamutzeko joak, galdutako aukerak oroitzean, geldirik egoteak. Ez da biderik ausartena, aldatzeko beranduegi, ez dela esaten dute, baina zein erresak egiten zait, berandu dela pentsatzea. Konformatu da zer egin, alderatu, erabaki besterik ez du, erresatzela izango, aspalditik baenekien. Burua edo bihotza-artean, horitzapenak bilatzeroa, xalantzak sortzen dira, agian honena aztea da aguresan. Erabaki ausartak beti, ziran nire lehen aukera, baina bide zuzen hasta ere, kontraste guztiak irudikatzen. Konformatu da zer egin, alderatu, erabaki besterik ez du, erresatzela izango, aspalditik baenekien. Burua edo bihotza-artean, horitzapenak bilatzeroa, xalantzak sortzen dira, agian honena aztea da aguresan. Sentimendu sakonenak nire burua ezagutu.
besterik ez dut nahi, zalantzak lurperatu, ta honena zurekin bat egitea, nire naia. Iepa denei niola inzierte naiz, eta gaurko honetan heldu naiz solastera atera dudan lehenengo singelaren inguruan. Hau egonen da orain ja azaroak 29 kaleratuko den lehenengo bakarkako diskaren barrenean. Eta bertzerik gabe, solasten du pixkate nire jatorriez edo sustraioietaz eta atzen du nahiko ez nituzkeen gauzetaz eta pertsonetaz eta beti nirekin eramaten ditudan gauza edo pertsona hoietaz eta momentu hoietaz eta nahi nuen edukitzea kantuak baita ere errebindikazio punto bat zeren, ni jaio izan naiz eta zi naiz famili xume batean eta hemen herri txikietan adibidez aski ohikoa da famili xume bateko azarenean eta langile klaseko azarelaik eta igual batzutan zailtasunak dituzulaik ekonomikoki adibidez pixkat hoi tapatzen saiatzea ez aski ohikoa edo pixkat haundi nahia edo horrela ez denaren nahia erakustea da aski ohikoa eta nahi nuen errebindikatu pixkete ze importantea den zaren tokikoa izateaz eta zaren jatorriko izateaz komplejuik ez edukitzea ze importantea den izan ere hortik eta horretarako jokatzen handuzulako eta hortik ikasi nondik heldu zaren konstiente izateko eta nora joan nahi duzun konstiente izateko eta erabakitzeko. Eta, badaude bertzein bat errebindikazio kantan zehar baita ere, baina orokorrian hoxe da. Euskaldun arrotasun hori ere bai goraipatu nahi nuen edo, zeren haunitzetan adibidez nahiko klitxea da edo nahiko ohikoa da euskaldunoi irritea batez ere espainolez, baino erdara desberdinetan gaizki aritzeagatik eta uste dut ez dela pasatzen espainol batek adibidez bertze hizkuntzetan solasten duenean, uste dut hori ez dela broma bat iteko arrazoia, baino gure inguruan broma bat iteko arrazoia bai bada. Eta, pixkate, hori ez, erdara traketxetan mintzatzearen komplejurik ere ez edukitzearen goraipatu nuen, bertzeak bertze. Baina, gehiago jakin nahi baduzu, haitu kanta eta hortxe, bakotxak aterako ditu bere ondorioak eta egingo du bere irakurketa baita ere. Eta, bertzei gabe, mira eskera honitz espazionengatik eta haitu nahi baduzu, orain etorriko den diska, aski eskertu agonen naiz. Bertzea tarte, muixu bat, aio!